Gaur gurekin faktorian gonbidatu dugu Maialen Iriarte EH Bilduren Gipuzkoako aldun nagusietarako hautagaia eta legebiltzarreko bozeramalea. Iriarte andrea, egunon, ongi etorri. Egunon, eskerrik asko. EITB Focus inkestaren datuak ari gara gaur goizean plazaratzen. EH Bilduri gorako joera ematen dio hauteskunde hauetan tokirik gehientsuenetan, eta Gipuzkoako kasuan EAJ-arengandik nahikoa gertu. Leia estua espero duzu batzar nagusietarako? Bueno, gaurko fokusek erakusten diguna da momentuko argazki bat, ezta? Eta momentuko argazki horrek erakusten diguna da azken hauteskunde guztietan Euskal Herria Bilduk izan duen goraka da, nolabait esateko. Eta argazki horren ostean niri sortzen zaidan bakarra da lanerako grina, aukeran daukagula Gipuzkoan beste realitate instituzional bat antolatzea eta lanean jarraitzea gure proiektua sozializatzen jendearekin orain arte ari garen bezala, eta gure esku dagoela hain zuzen ere realitate instituzional hori aldatzea. Eta horretan jarraituko dugula lanean, ba Euskal Herria Bilduk nahi duena dalako lurralde honentzat, ba sozioekonomia arloan eta ongizate arloan Gipuzkoak dituen potentzialitateetatik abiatuta jauzi bat egitea eta jendeak bere bizitza proiektuak garatu alizateko bideak ematea. Eta hortan jarraituko dugu lanean eta gero maiatzaren 28an jendeak esango du. Zure kasuan hautagai guztien artean ezagunena zara Gipuzkoan, inkesta honen arabera, inkestaturikoen 165ek ezagutzen zaitu, diferentzia handiz gainerakoekiko, ezpaitira besteak gain ezagunak, eta 6,1 nota ematen dizute. Berez, kanpaina hasteko baldintzari txarrenak ez dira. Onak dira, eta orain auzia izango da, ze urrats eman nota hori hobetzeko eta herritarrek nigan konfiantza jartzeko, ez da, ni motibatzen nau izugarri herri aldearen erantzukizuna nere gain hartzeak, uste dut oso taldea proposa dugula herri alde honek etorkizunean dituen erronka hoiei erantzuteko, eta nik ez dut huts egin nahi herritarrek ematen didaten nota horrekin, ardura handia da eraberean. Beti esan izan dut herri hautetsi batek nolabaiteko kontratua egiten duela herritarrekin, eta hauteskunde kanpaina batean mai gainera eramaten dituen gaiak kontratu bat eginarazten diotela herritarrekin. Nik kontratu horren baldintzak mai gainera eramango ditut herritarrekin sozializatu esan dizudan bezala, eta hori betetzen saiatuko naiz, eta hori izango da nire lana, eta esaten dizudan bezala motivazio handiarekin. Lehen indar izateko aukerarik ikusten duzu Gipuzkoan? Badago aukera, badauzkagu beste inkesta batzuk eta antzeko galdeketa batzuk, bide hortan jartzen gaituztenak, ezta? Uste dut eskura daukagula, ikusten dut nere inguruan batean eta bestean inguratzen zaidan jendeak sekulako konfiantza duela Euskal Herria Bilduk eskaini dezaioken horretan. Jendeak momentu konplexuak bizi ditu, ezta? Prezioen egoera, hipoteken igoera, Osakidetzaren gainbera, etxebizitzaren prezioen igoera, ez jakintasun garai honetan, konfiantza handia mai gainera daramagun proiektuarekin eta gu sozializatzen ari garen horrekin, beraz, bai, aukeran daukagula ikusten dugu, eta orain, hori, lan egitera eta gure esku dagoen guztia egitera hori gerta dadin. EH Bildu nondik az daiteke, nondik datozen botuekin az daiteke? Bestela galdetuta, EH Bilduk perfil kudeatzaile bat azaltzen baldin bat du, gerta daiteke erradikalagoak diren boto emaile batzuk aldentzea eta ez haztea hortik, edo alderantziz? Begira, nik ikusten dudana da Euskal Herria Bilduk oso ongi ordezkatzen dituela Gipuzkoarren balore nagusienak, ezta? Gipuzkoarrek bere burua askotan bozkatzen dutena baino ezkertiagotzat jotzen dute. Gipuzkoarrek nahi dute urratsak ematea berdintasunean eta emakume eta gizonen arteko desberdintasunean aurrera egitea, jauzi bat ematea, benetan oso injustua delako emakumeok pairatzen ditugun desberdintasunak eta sarri askotan desberdintasun horien ostean gertatzen diren violentzian. Gipuzkoarrek nahi dute euskara guztion ondare eta guztion eskubide izatea, eta euskal kultura guztion ondare eta guztion eskubidea izatea inor bazterrean utzi gabe. Gipuzkoarrek nahi dute ondo zainduak izan, ez da, eta antizipazioa zaritzea, nik antizipazioa zaritzea politikan oso garrantzitsutzat jotzen dut. Badakigu gaur egun Gipuzkoarren 123,2 65 urte baino gehiagokoa dela. Badakigu 2030ean 26,6 izango dela. Badakigu gaur egun Gipuzkoan
27,9 herritarren 27,9 dependentzia egoera batean dagoela. Ba, horren aurrean nik uste dut oso argi esan behar dugula, zaintza sistema publiko komunitario eta doak tasunerantz baterako bidea marraztu behar dugula. Horrek lasaitasuna ematen dielako herritarrei. Eta ez da posible da, gaixotzen garenean ekonomikoki ez penalizatuak izatea, baina gure bizitzan zehar momenturen batean zaintza behar dugunean ekonomikoki penalizatzea. Eta uste dut zentzu horretan ere gainera eraldaketa bat eman behar dela, ekosistemak sortu behar direla norbere herriaren baitan zaindua sentitzeko, baina ez deserrotua sentitzeko. Uste dut, ba, adibidez Usurbilen txirikorda bezalako adibideak oso egokiak direla. Beraz, zentzu horretan eraldaketa bat, eta eraldaketa bat baita ere zaintza ereduan. Ez da, gaur egun jendeak badaki, zure aitak edo zure amak momentu batean kadera apurtzen balin badu, 3-4-5 egun ospitalean eman, eta gero agian etxean ez dauzkazu baliabide nahiko ongi hartatu alizateko, eta tarte hortarako behar balin badezu residentzia bat ordaindu egin behar dezu. Nik uste dut ezin dala ekonomikoki penalizatu, eta horrek guztiak Gipuzkoarrei lasaitasuna ematen diela, eta ikusten dutela jauzi bat eman laikela. Zaintzen doakotasuna aipatzen duzunen, unibertsala? Zaintzen doakotasun unibertsala beti ere, edo zein errenta dela ere familia horrena? Nik uste dut osasunak bezala, zaintzak, hezkuntzak bezala izan behar duela unibertsala. Unibertsala eta edozein momentutan norberak edo ingurukoren batek zaintza beharra baldin badu, zaindua izango dela eta duin zaindua izango dela jakin behar du. Eta zaintzen duen pertsona horrek baldintza duinak izango dituela, askotan borroka asko entzun baititugu urte hauetan guztietan, batez ere emakumeak diren zaintzen duten hoien aldetik bere lan baldintzak ez direla duinak. Gero etorriko da izan beharko genuke sistema fiskal justu eta progresibo bat gehiago duenak gehiago ordain dezan. Joango gara gero zerga erreforma horretara, baina zaintzai buruzari garenez aldundiak legealdi honetan eredu berri bat adinekoen egoitzetan proposatu du eta jarri du, aipatu duzun txirikorda proiektu horretan Gipuzkoako aldundia ere parte da. Nola, zer desberdin kudeatuko zenukete edo zer desberdin egingo zenukete adinekoen egoitzei dagokienez? Adinekoen egoitzak izan behar dute adinekoen etxeak. Ez dute izan behar adinekoak uzten ditugun leku bat. Eta dependentzian eren arabera, erabateko edo besteko hartapena jaso behar dute. Baina nik uste dut oso argi eduki behar degula, zahartzen ari den gizarte bat ala gizarte Gipuzkoarra, eta zentzu horretan norbere etxean egoteko aukera izan behar duela jendeak. Izan behar duela zainduko duen ekipo finkoak, ezagutuko dituzten pertsonak izan behar dituztela. Eta egon behar dutela beraien ekosisteman, beraien bizi baldintzak ematen duen tamainan jetxi ahal izateko eguneroko dendara, eguneroko tabernara, eguneroko lagunekin egon ahal izateko. Eta batez ere lehen esaten dizuna, uste dut trantsizio bat egin behar dela zaintza komunitario eta doakotasun horretarantz, ezta? Eta gero badaude askatu beharreko korapilo asko, nire ustez batez ere lehen esan dizudan aldetik. Batetik zaintzen dutenen lan kondizioak hobetu egin behar dira, beste alde batetik sarri askotan migranten bizkar geratzen diren etxe barruko zaintzen inguruan ere hausnarketa serio bat egin behar da, ez daitezen esplotazio egoerak eman. Eta hau esaten dudanean oso garbi utzen nahi dut, herritarrek ez dutela horren ardura. Herritarrek aldutena egiten dutela olako momentu bat iristen denean, ez da? Baina, administraziotik eta politika publikoetatik hori ekidin egin behar dela. Eta etxe barruan kokatu den zaintza, emakumeen bizkar geratu dena hori ere politizatu egin behar da. Inbertsioak egin behar dira zaintzan, orain artekoak baino gehiago, eta garrantzitsua da nire ustez ez bakarrik nola zer eta zenbat inbertitzen den, baizik eta nola inbertitzen den ere. Hain zuzen zaintzen inguruan eta hirugarren sektoreak zaintzen ereduan duen pisua kontuan hartuta, Ider Mendoza EAJ-aren hautagaiak atzo hartarazpena egin zuen kontuz ibiltzeko EH Bilduren jarrerarekin, oraintxu arte pankartaren atzean egon zaretela esanez. Begira, Euskal Herria Bilduk oso argi dauka zein den bere zaintza eredua, eta badaki gainera harreman publiko-pribatua garrantzitsua dala, eta
izaten jarraituko duela. Oso argi dakigu hori. Beste gauza bada, zaintzaren merkantilizazioa eta zaintza erabiliz ba aberastea. Uste dugu hori ez dela bidezkoa, hori ez dela posible eta hori ez dela justua. Zerga sistema progresiboa aldarrikatu duzu, irekita dago zerga erreforma baten inguruko eztabaida, datozen maiatzeko hauteskundeen aukeratutako batzar nagusiek finkatu beharko dute zerga politikan ze aldaketak egin, zuek identifikatu da duzu zer aldatuko zenuketen? Ba, kontu batzuk identifikatu da dauzkagu bai, eta adibidez, ba, oso argia dan kontu bat da, gaur egun Gipuzkoak duen presio fiskala euneko 98,3 dela, eta Europako bat azbesteko 147,6, ez da. Diferentzia handia dagoela lan errenta eta kapital errenten artean, eta hor ere aldaketak eman daitezkeela. Momentu honetan IRPF-agatik jasotzen den tramorik altuenak eskaintzen duena adibidez Nafarroan baino txikiagoa dela. Badaude gauza asko laster mai gainera ekarriko ditugunak, baina begira nik urte hauetan guztietan ez dakit gogoratzen duzun, baina Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuen negoziazioan gai hau negoziazio maira eraman dut. Izan da marra gorria, izan da marra jasan kaitza, izan da itzegin ezin zit teken gaia, baina hori bai Partido Popularrarekin Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Partido Sozialistak akordio bat egin zuten eta aldatu zuten sistema fiskala, era regresiboan, eta bi deflaktazio ere gertatu dira era regresiboan. Nik uste dudana da gaur herri honek dituen erronkak kontuan izan da, eztabaida publiko eta sakon bat eman behar dela gai honen inguruan, eta hori da neri gustatuko litzaidakena, hori delako aldarrikatu dudana. Eta hor badago fiskalidade berdea, eta hor badaude beste zenbait atal, eta uste dut eseri eta osoki aztertu behar dela zerga sistema txapatak edo txatalak jartzen ibili gabe. Eta zentzu horretan gehiago duenak gehiago ordaindu, gutxiago duenak gutxiago ordaintzeko. Boto asmoaz gain EITB Focus inkestak herritarren kezka nagusien berri ere eman digu, eta nabarmentzekoa da aldundiek kudeatzen dituzten materiei erreparatuta ekonomia eta enplegua direla herritarren erdia pasatxok kezka nagusi gisa planteatu dutena. Arlo honetan proposamen desberdinak jarri dituzue mai gainean, besteak beste azpiegitura industrial jasangarriak egiteko espazioak sortzeko, kutsatutako lurrak berreskuratuz, identifikatuta dauzkatzu ze tokitan egingo zenituzketen esku hartze horiek? Bai, identifikatuta dauzkagu, 48 milioi metro karratu lur dira potentzialki kutsatuak daudenak, batez ere desindustrializazioa undia jasan duten Gipuzkoako lurraldeetakoak dira, eta hor uste dugu, ba, lurroiek onberatzeko eta berreskuratzeko lan bat egin behar dela, eta gero, ba, guk planteatzen dugun politika industrialaren barruan bihar aurkeztuko dugun horretan, bueno, ba, industria jasangarri, aurreratu, sozial, resiliente eta datozen erronkei erantzungo diena jarri behar dugula martxan, pertsonak erdigunean jarriko dituena, eta enpleguaren inguruan ere uste dut kultura berri bat sustatu behar dela. Guk azken urteotan plan hau martxan jartzeko enpresariekin eta jendearekin egin ditugun elkarrizketan guztiek faltan botatzen dute politika industrial bat egotea, ez dagoela politika industrialik diote. Herri honetan ikerketa eta garapenean barne produktu gordinaren 1,4 inbertitzen da, eta Europako bataz bestekoa 1,3 da. Uste dut hobekuntza margena handia dagoela, eta hor egonda industriaren baitan inteligentzia handi bat, baina sarri askotan oso bakarrik aritu dena ikerketa eta garapen hori bultzatzen, eta nik uste dut instituzio publikoetatik ere bultzada bat eman behar zaiola, bultzada bat eman behar zaion bezala politika industrialari oro har. 2009 urtetik 2019 urtera 14,000 lanpostu galdu dira industrian Gipuzkoan, eta joera gainera zentzu hortan doa, ez da, galera zentzuan doa. Industria lurralde honentzat bizkarrezur oso garrantzitsu bat izan da enplegu oso kalitatezkoa sortu duena, eta zentzu horretan erronka berriei erantzunez bultzada handi bat egiteko garaia dela uste dugu, eta baita Bizkaiko Gipuzkoako diputaziotik ere, ez da. Eta bueno, ba, nik uste dut guk bihar aurkeztuko dugun plan hori oso ondo kokatzen dela, eta oso ondo errotu daitekeela Gipuzkoan kooperatibek izan duten garrantzia
gatik eta egin dituzten lan molde gatik, beste arazo garrantzitsu bat delako, langileek ere enpresen erabakiguneetan parte hartu alizatea deserrotzea gelditzeko. Uste dut parte hartzeak deserrotzea murriztu egiten duela eta beste alde batetik politika publikoetatik eragiteak deserrotzea geldotu egin behar duela. Industria plan horren baitan, bihar aurkeztuko duzuen horren baitan, enpresa eredua birdefinitzea, langileen parte hartzea areagotzea eta kudeaketan zein irabazietan, edota enpresa elkarte publiko bat ere planteatu dituzue. Enpresa elkarte publiko horrek ze funtzio izango luke? Bueno, ba, funtzio hau izango lukena litzateke, ba, daukagun egoera hau iraultzen hastea publikotik eta publikotik politika publikoetatik politika industrial berriak eraiki daitezkeela nolabait erakustea eta sustatzea, ezta? Gaur egun dauden enpresa elkarteekin, esate baterako Gipuzkoako kasuan dagoen adegirekin konfrontatuz, elkarlanean? Nik uste de beti gauzak elkarlanean egin behar direla. Konfrontazioak normalean nahiko antzuak izaten dira. Eta seguru aski, hainbat elkarterekin edo hainbat eragilerekin, ba, ez dugu erabateko adostasuna izango. Baina nik uste dut beti izan behar direla elkarrizketa jarraituak. Horixe izan da inzuzen ere nik azken urte hauetan, baita adegirekin ere lortu nahi izan dudana, ez da? Elkarrizketa jarraituak izatea, elkarren berri jakitea, eta gauza batzutan ados egongo gara eta beste batzutan ez gara ados egongo. Baina orube hori landu bali badugu argi eta garbi hortik sortu daitekeen askoz ere emankorragoa izan daiteke ezpada landu baino eta horixe da beti ere nik egin nahiko dudan bidea egin dudan bidea hori izan delako. Eta aipatzen zenuen beste kontu bat bakarrik enpleguarena ni oso arduratuta nago adibidez gazteen langabeziarekin. Ze langabezia datuak bataz beste bueno, ba ez dira intxarrak momentuz Araba Bizkaia eta Gipuzkoan, ez da Gipuzkoan bertan ere, baina langabezia datuak gazteengan hoiek bai arduratzen daute, 15,9 da Gipuzkoan, Europako bataz bestekoa baino 2 puntu gehiago gaztek emanzipatzeko arazo handiak dituzte, lehengoan ezagutu genuen, ez da, seitik batek ikusten duela, bueno, emanzipatzeko aukera errealak ez daudela, zen genien ikasteko, prestatzeko, uste dut oso prestatuak eta oso prest daudela herri honen, lurralde honen etorkizunari erantzuteko, eta daukaten zailtasuna da, era librean beraien bizitza proiektuak eraiki alizateko, ezin dutelako etxe bat alokatu ere egin. Orduan, tira, uste dut horrere fokoa jartzea oso garrantzitsua dela. Azken hamarkada hauetan, hondakinen kudeaketa eztabaidagai nagusietako bat izan da Gipuzkoako politika gintzan, erraustegia martxan dago, hainbat gorabera tartean direla, baina martxan dago, auzitan jartzen duzuen azpiegitura bada edo jada gainditutako eztabaida bada hori. Begira, zuk ongi dakizun bezala, aurrez aurre daukagun krisi klimatikoaren aurrean Euskal Herria Bilduk plan oso bat aurkeztu du krisi klimatiko horri aurre egiteko. Eta ez dut uste plana bere osotasunean ikusita azpiegitura bati edo besteari begiratzea errealista danik. Uste dudana da, urratsak eman behar direla, zentzu guztietan, bai zabortegi dagokionez, zabortegiak publifikatuz, era integralean aztertuz, urratsak eman behar direla berriztagarrien arloan, bai eolikoan eta baita fotovoltaikoan, emisioak jaisten sekulako lana daukagula, behin eta berriz gara interpelatuak joan dan astean bertan izan da azkeneko txostena, esanaz denbora agortzen ari zaiguna, eta nik uste dut ikusi behar dela aurrez aurre daukagun arazo horren baitan, ezta? Edozein kasutan, bai esango dizut, Zubietako errauskailuaren inguruan badaudela argitu gabeko zenbait kontu. Egon dira isurketak, egon dira geldialdi automatikoarekin arazoak, eta gauzak ez dira argitu. Azkena, Tapia sailburuak legebiltzarrean eman zituen argibideak ez ziren argiak izan, ez ziren gauzak argitu. Ez dakigu isurketak noiz gertatu ziren, 2019an izan ziren, 2020an izan ziren, preskribitzeko zorian dauden, eta nik uste dut era honetako infrastrukturekin eta batez ere jendearen edo jende baten aldetik kezka dagoenean, kezka horri erantzun egin behartzaiola. Erantzun behartzaiola gardentasunez eta batez ere orokorki hartuta krisi honen aurrean zer nolako urratsak eman behar ditu.
ditugun. Baina azpiegitura hau, bertan bera uste aukeren artean dago? Momentu honetan ez du aparteko kezkarik sortzen herritarren artean, iristen garenean ikusi egin beharko dugu ze kondiziotan dagoen, zein diran kutsadura mailak, zein dan egoera eta horren arabera erabakiak hartu. Asteburu honetan, asteburu atarian zehazki, bai estaturiko albistea izan da, hiru hamarkadatako sakabenak eta politikarekin amaitu dela, dispersio politika horrekin amaitu dela. Fase berri baten atarian gaudela uste duzu eta zer iruditzen zaizu bizikidetzari dagokionez dagoela egiteko fase honetan? Bueno, amaitu da. Amaitu da herri honek urte askotan aldarrikatu duen presoak Euskal Herrira aldarrikapena bete da, ezta? Eta nik uste dut herritarrek sekulako lana egin dutela hori gauzatu zedin. Eta hori notizi on bat dela eta Euskal Herria Bilduk bere alea jarri duen einean gu pozik gaude horrekin. Horrek errezten du bizikidetza, zalantzarik ez daukat, eta bizikidetzan beti daude oraindik ere urratsak emateko, biktima guztiak rekonozitzeko, biktima guztien justizia eta rekonozimentua eman dadin, eta uste dut badaudela hainbat biktima oraindik ere rekonozimenturik izan ez dutenak, abandonatuta sentitu direla esaten dutenak, Pasaiako badiako azken txostenaren inguruan ere, bueno, zergatik egondan denbora batean argitara eman gabe, uste dut horrek danak eragotzi egiten duela elkarbizitza. Beti dago elkarbizitzan aurrera egiteko aukera. Uste dut leia politikotik atera behar den gai bat dela, oso tentazio handiak egoten direlako, eta elkarbizitza oso gai garrantzitsua eta oso gai importantea delako herri honentzat, lanean, isilik, biktimak aintzat hartuta, aurrera egiteko eta benetako elkarbizitza lortzeko. Eusko Legebiltzarreko zure ibilbide azken txampan da, noiz arte segiko duzuan? Ba, segiko dut nire hautagaitza eta bertako lana konpatibile egiten ez diren arte, orain arte posible da, eta iritsiko da, agur esateko eguna ere. Bi legealdi hauetan egindako ibilbidetik, zerekin zaude bereziki harro, eta zer da, zein da, geratzen zaizun arantza? Bereziki harro nago, akordio askotara iristeko gaitasuna izan dugulako, ezta? Eta akordio askotara iristen zarenean ikusten duzulako jendearen bizitza hobetu egiten dela. Nik pertsonalki estatus berriaren inguruko autogobernu batzordean lan egin dut eta uste dut garaian lortu genuen akordioa, guk akordio historikotzat jotzen genuena oso akordio garrantzitsua zela, herri honek ez dauzkalakoa nahiko erraminta lehen aipatu ditugun gai hoiek guztiak Madrilera edo Parisera begira jarri gabe gauzatu alizateko, ez da? Beraz, badago hor soberautza material baten beharra. Eta horretaz aparte herri honetan, asko geralako geure etorkizun politikoa libreki erabaki nahi dugunak, galdetuak izan nahi dugunak, eta guk ematen dugun erantzun hori, herriak ematen duen erantzun hori errespetatua izan dadila eskatzen dugunak. Beraz, zentzu horretan emandako urratsak asko postu ninduten, eta arantzatxoa agian hori xebera, ez da? Ez genuela urrats gehiago eman. Lehen esan dizudan bezala, nik herritarrekin egin nuen kontratuan esan nuen gai hori burura eramango nuela, pozik nago burura eramateagatik, urrats gehiago eman behar ditugu, emango ditugu seguru nago. Maialen Iriarte, eskerrik asko Euskadi Irratira etortzeagatik. Zuei mila esker. 9 jaio berri dira.